Lau horri eskaini dizkie berriak Xabier Alegriaren eta Lorentzak Gimonen hitzei. Estrasburgoko auzitegiak Parot doktrina bertan bera utziko dutelakoan dago Alegria. Orain Estrasburgoko erabaki ezkor bat ez luke inork ulertuko. Alegriaren ustez etako presoak prest daude pauso berriak emateko. Hori bai, aurretik sakabanaketaren amaiera eskatzen dute. Banakako kartzelaratzeei buruz ere mintzatu dira presoen bozeramaileak. Forma naiz epeekin jokatzea ez da kezka. Konponbide plan integral baten barnean bada. Irtenbide bateratu hori da arazo nagusia, Joseba Urruzolo Ziztiagak deian esan duenez. Komisario politikoek ez diete uzten etako presoei irtera propioa bilatzen. Hildo beretik mintzatu da Idoia Mendia ere. PSren bozeramaileak presoi egia esateko eskatu dio Ezker Abertzaleari. Ez dela amnistiarik izango alegia. Hau beteren iritziz berriz, Espainia, Frantzia eta Estrasburgoko epaitegiei txantaia egiten ari dira etako presoen ordezkariak.